Zatika... Bueno, ez dakit nik egin behar dudan aurkezpena edo zuetako norbaitek. Bueno, lehenik eta behin arratek bota du hor galdera, ez? Eta agurtzan niri plazaratuko diogu. Bota. Normaltasun berri hontan, zein izango ote litzateken egunik egokiena, bidai eta hitz egiteko, ze asteburuaren atarian antolatu genuen garai batean, noski, baina orain asteburuak, astegunak, denak ere nahiko antzekoak dira, Agurtzane? Bai, eta hemen eta kanpoan ere berrentxoak dira, beraz, ez dakite bidai eta hitz egitea. Bueno, hitz egitea ondo dau, bidaiak egitea zailago izango da, baina hitz egitea ondo dau. Bueno, musikak ere laguntzen digu bidaiatzen, hortxe entzuten ari gara, Olivier Mutukzi Todi, ez da oso ondo ahoskatu dudan. Bai, bueno, bai. Musikak ere garraiatzen gaituelako edo eramaten gaituelako leku batetik bestera, Agurtzane, eta honek erakutsi digu gaur Afrika izango dugula gure helburu, gure bidai honen jomuga, ezta? Bai, Afrika izango dugu jomuga diozun bezala, baina ez dugu aztu behar, eta argi utzien nahi dut Afrika kontinente bat dela, eta guk Afrikako herrialde batea bidaiatu behar dugula. Badaz, baderez batzuetan, gertatzen zaigu Afrika hitz egiten ari garenean, Afrika bat hartzen dugula kontuan, eta guk Afrikako herrialde batera bidaiatuko dugu gaur, eta musikak eramango gaitu, ez? Entzuten ari garen musika horrek emango gaitu Afrika hegoalde hortaraino. What shall we do? Since the job. What shall we do? Yeah, Tony. What shall we do? Eta... Kaixo bat bi, Agurtzan entzuten hau zu, orain bai! Jo! Afrikak ekartu gaitu. Ja, musikak eta ze ondo. Bai, magia. Posten naiz. Ari zineten Afrikara bidaiatuko dugula eta, baina gaur, esan duzu, iragarri duzuen nora zehazkoa zen. Jendeak asmatu beharko luke. Asensio, zertarako balio dute gidoiek, Arrazoi duzu, baino gauzat esango izut, Agurtzane belauntzaren bezalako fitxaje batekin gidoirik gabere solasean hasi eta lasai hariko ginak hemen bidaietaz, ez? Nik bazkar ez eta esan izena, ez zuedi utzi dizu privilegio hori baina. Ondo indezu hor misterioa mantentzen, esango dugu, ez? Zimbabwera bidaiatuko dugu gaur, zuk Agurtzane azken 7 urtetan Afrikar kontinenteko herrialde batzutan egin duzu bidaia, gida moduan, lan egin duzu bertan, eta gaur Zimbabweri buruz hitz egitea aukeratu duzu, ze iruditzen zaizu orokorrean ezabatu nahi dugun joera eurozentrista hori, ez? Ondo isla dezakela Zimbabwek berak. Bai, esan bai, diozun bezala, Afrika berak orokorrean, eta baina bai, Zimbabwen oso, joera eurozentrista hori, oraindik ere pilpilan dago, kolonizazioa eta deskolonizazioaren ondoren, eta, hortaz hitzen nahi nuke, zuekin hemen, eta entzuleekin, ez? Pixko bat eurozentrismoak nola Europa jartzen duen, goien bezala, eta Afrika, Afrika zapaldu bat beti agertzen den, zapaldua edo ahaztua, ez? Eta orduan, hortaz hitzen nahi nun, eta Zimbabwera bidaiatzen dudanean, nire taldeekin, benetan jendea harrituta agertzen da ez, ze Zimbabwek oso prentsa txarra dauka ere nazioartean, izango ditu arrazoi batzuk, beste batzuk ez agian, baina oso herrialde zapaldua bezala agertzen da, eta gero area zoazenean, badira gauza batzuk agian oso ondo funtzionatzen ez dutenak, baina benetan herrialde zoragarria da, eta egia esan batzutan ematen du iaia gure Europan gaudelare bai, ez? Hain denain, zakit, gauzak funtzionatzeko moduak, jendea harritzen da, kaleak ze garbi dauden da. Noski, Afrikan ere kaleak garbi daude, zergatik ez, ez? Eta, olako kontuekin ohartzen naiz, beti uste dugula gu gehala txukunak eta gainontzekoak, pixkate aldrebesego dira, ez dela.
Zer jakin beharko genuke Zimbabue herrialdeaz, beraz? Adibidez, hizkuntzetatik hasiko bagina, Bai, bueno, hizkuntza esan dezagun kolonizatzaileak ingelesak iritsi baino lehen Zimbabweko mugak ez zela ezagutzen horrela, ez? Baziren Matabeleland eta Mashonaland, eta gero hor barruan grupo etniko pilo bat sartzen zian. Baina gehiengo etnikoa Shona da, eta Shona eta ingelesa dira gaur egun hizkuntza ofizialak, naiz eta eskoletan eta hezkuntzan ingelesa den erabiltzen den hizkuntza, koloniaren hizkuntza, eta gero endebelea ere Matabeleland inguruan hitz egiten da, eta hizkuntza horiek dira nagusina, baina gero hizkuntza 15-16 hizkuntza daude, orduan, eta gaina Zimbabwetar batek hitz egin ditazke 3 edo 4 hizkuntza errex asko, ez? Eta hor mozolo juten gea, askotan hizkuntza bat edo bi jakinda eta ustez gaina sekulako gehala, ez? Da geroan, hizkuntza mordoa dakizki, ez? Hori Zuk zer ikasi duzu? Zer ikasi deten? Ikasi duzu hizkuntzaren bat, edo behintzat zerbait. Polita da ikustea, nik Shonaz eta endebelez egunon eta eskarrik asko esaten badakit. Eta nola da? Manguanani da egunon. Eta orduan oso politia da, adibidez goatzen naiz Hararen hiriburuan, bakarrik neon baten merkatura jo nintzen, ze merkatuak dira, zoragarriak Afrikako toki guztietan, eta niz oso arraroa da ere zuriak ikustea kalean oinez. Zehan bizi diren txurik denak joten die kotxetan, erosketak egitea, eta inbiarrekoak egitea, eta gero dijoazte bere granjatara, edo beraien etxaldetara, ez? Eta orduan, zuri bat kalen ikustea pixkat arraroa da, eta bazoa zenean merkatura, eta esaten dezunen Manguanani, esate ditute, nola dakizu gure hizkuntza, eta ez, bakarrik dakit esaten Manguanani, baina berentzako arraroa da, ez? Orduan horrek esan nahi du, han bizi diren zuriek ez dutela ahaleginik ere egin, bertako hizkuntzak hitz egiteko, ez? Orduan, horrek esan nahi handia du, ez? Nola integratu dian herrialdean edo kontinentean ere, ez? Askotan agurtzane, keinu txiki horiekin errespeto eta euren parean kokatzeko saiakera hori bakarrik ze garrantzitsua dan, ez? Nik hori ustetzak esan zula Nelson Mandelak bertako hizkuntza bat hitz egiten badezu jendearen bihotzak irekiko zaizkizula, ez? Eta orduan, egia da, irrifar bat ateratzen diezu, ez? Eta holako keinu txiki batekin, egunon esatearekin batera. Eta konplizitatea hori lortzea, netzako oso poliki da. Hizkuntza asko hitz egiten dituztela aipatu duzu, hori jatorrizko herrietan, kolonialismoa hain gordinki bizi izan duten herrialdetan, akaso ohikoa ere bada, ez? Ez bakarrik atzerriko hizkuntzak, baizik eta ondoko komunitatearen eta beste komunitateen hizkuntzak ere elkar ezagutu eta senideak ere elkarren harremanek izan direlako, nere alabaren senarraren hizkuntza eta beste amaren lengusuarena eta gure bilinguismoa oso ondo dago, baina euren errealitatean hizkuntzan izasuna bestelakoa da, ez? Hori, eta gertatzen da Zimbabuen eta Afrikako herrialde askotan, eta azkenean, eta gero ere mugitzen den herria da, Afrikan bertan ere mugimendua handia dago, orduan badakizkite agian ere, ez diozun bezala beste herrialde bateko hizkuntzak ere, ze agian egon ziren hor urte batzutan lanean euskal zertan, eta hizkuntza horiek badakizki orduan, eta gero egia da ere agian talde etniko hauetan hizkuntzak ere batzutan igual berdintsuak badiela, ez? Orduan, baina egia da, hizkuntza monolinguek ez diela, eta bertako hizkuntza mordoa dakizkira eta oso aberatsa da. Agurtzane, aipatu dituzu zuriak ez daudela oso esango dugu sartuta edo bertako eguneroko bizitzan, eta oraindik orduan banaketa hori, zatiketa hori agerikoa da, Zimbabue herri bezala edo daraman izena, harrizko hiria esan nahi duen hori, beti ez da hala izan. Ez, garai baten, kolonia garaian, hegoaldeko Rodesia izan zen,
Cecil Rhodesek han meategiak bilatu zituen, diamantea bilatu zuen, orduan, bera Britainiarra zen, eta orduan, Britainiar imperiontzako lur gehiago konkistatu zituen, ez? Zambia zen iparraldeko Rhodesia eta Zimbabwe hegoaldekoa, eta, halako batean, egia da ere, zuriak iritsi aurretiken, bertan ere etniak ez zela oso ondo ematen, bertan ere borrokak bat zeuden, orduan, azkenean ebai, hauek lortzen dituzte koalizioak etnia batekin, bestaren kontra jartzen dira, eta azkenean ebai, etxaia bereiztearekin, ez, divide al enemigo y vencerás, ez, erderazko zea hori, lortu zuten nolabait herrialde lurrarekin egitea, ez? Eta orduan, zuriak ezartzen dira Zimbabuen, eta zurien supremazia, agerikoa izan zen, eta izan da, orduan horrek, memoria historiko horrek, hori oraindik ere gogoan dute, ez? Nola lurrak kendu zizkieten, herrialdearekin egin zien, eta gero ja, Zimbabue da Afrikako herrialdea, iaia azkenetakoa independentzia lortzen duna, 1980an. Orduan, badago pertsonai bat Mugabe, Robert Mugabe, denok ezagutzen duguna, ez? Hortaz ere pixkat hitzein beharko genuke, ez? Badauka. Bai, Mugabe asko dauka hitz egiteko, eta 40 urte ontzen ia, ez, boterean, eta orduan, kontua da, txuriak galtzen dutenen boterea, eta beltzek, Afrikarrek hartzen dutenean, hor talka bat badago, ez? Eta oraindik orain, nik txuri batzuei galdetzen, propio galdetzen diet. Nungoa zea, da, zate diate, Rhodesia. Da orduan ematetola horako otzikara bat, zegoen dutenean Rhodesia aipatzen diate, ez? Gero ere egia da batzuetan, gero horre egontzen 2000 urtean nekazal erreforma, eta ez modurik egokienean zuriei lurrak kendu zitzaizkien. Beltzek, Afrikarrek lurrak kendu zizkieten, da bereien lurretatik bota zituzten. Noski, nik zuri hoien paperan ere jarri nahiteke, ez zure birraitu nahun balimazen Zimbabwera, da zu Zimbabweko balimazea, nola esate dizute ez, mendikatea, badaken dira aitunak lurrak ostu zitula edo auskalo nola lortu zitula, baina, bereiek Zimbabwekoak dira, eta orduan bai, badago olako desarraigo bate bai zurien artean, ez? Eta asko kalde zuten Australiara, Zelandia Berrira, Zambiara, Hego Afrikara, baina, saiatzen ari ere beraiekin empatizatzen modu batean, ez? Ez dut esango denak txarra dienek edo txuri guztiak txarra dienek, baina badago talka hori oraindik beraien artean, eta orain boterean, Afrikarrak gaudenez, Mugabe hartu zuen boterea 80an, eta oraindik beraiek daudenez, hor, interes ekonomiko asko daude eta interes politiko asko daude, eta orduan, talkak jarraitzen du. Txuriak aipatu dituzu agurtzan eta entzule batek galderare egin digu, ez? Ikaragarri irakargarri egiten zaiola Afrikako kontinentea eta herrialde oro, baina lotxar ematen diola turista moduan ara joatea. Ikusita herrialde asko miserian bizi direla eta zer diotean bertakoek turismoaz? Turismo klase asko bare ere, esan nahi dizut, horre bai, zer dioten turismoari buruz, batzuk behar dute, zoritxarrez, eta batzuk turismotik bizi dira, eta turismoak gauza txar asko ekartzen ditu, baina onak batzuk ekartzen ditu, ez? Eta beti eren ikustera bai, turista edo bidaiaria izateko, beti errespetuz jokatu behar deula, eta hori pixkanaka ikasten dara bai, ez? Eta askotan oso eurozentrista gira eta juten gara gure kamarakin da, muturren aurren jarri eta argazki katea, ez? Barkatu zuetzea, turista zuzea, eskatzea turista zuzea, ez dut esango itzena, baina, hane denetik ongoa, batzuk agian ez dituzte turista nahi, baina turismoa ere diru iturria bada. Hor badago beste gauza bat, ona ote den edo ez ote den ona, baina, Euskal Herrian ero turistak baditugu eta orain mugak itxi dienean batzuk oso larri daude eta gaude, orduan, horreka bilatzea zaila da, ez? Eta turismoa egiteko ere modu asko daude. Eta adibidez nik nire taldeetan oso debekatua daukat gauzak ematea. Guk hemen sobran ditugun gauzek area eman. Oso ondo, behon dezula. Osea, zuk ez dugu nea ezer ekarriko, ez? Orduan,
nik turismo klase hori gorrotatzen dut, ez? Edo kalean dauden aurrei, ez dakit, limosna eman, edo ez dago horrekin ezer egiten, ez? Horrekin lortzen dutena da zuriak diru formatuan ikustea, ez? Orduan, turismo ondo egiten bada, sostengarri xamarra egiten badugu, ona izan lehiki beraientzako ere. Baina ez badago egiten, gaizkin dako gauzek gaizki gare, sentido guztietan, turismoan eta edozein modutara ere, bai. Agurtzan, etorriko zaren aldiro ekarriko diguzu, hori Afrikako herrialde bat, Afrikako historio bat, eta gainera hori lotuko duzu literaturarekin. Bai, eski, bai. Eurozentrismo hau literaturak ere elikatu du, ezta? Bai, ikeragarria. Azken batean, Afrika deskubritzen denen, Afrikak olako bidaiarik eta joten zen esploratzaiek, ez, Livingstone, da denak ezagutzen ditugu, ez, pertsonai hauek, ez, da. Eta egia da ere, Inglaterrako elkarte geografikoak asko elikatu zuen, ez, historia, hauen esploratzaile hauen, egiten zituzten bidaiak eta hauek idazten zituztenak Afrikari buruz, ez? Eta orduan sortu alako mito bat Afrikari buruz, baina beti ere txurin ikuspuntutik, ez? Eta askotan daude liburu asko nire bidaia Afrikan zehar. Ja, txuriarena, ez? Ja, Baina, Afrikan lanean hasiz geroztik hasi nintzen pixkat, Afrikako idazleak eta ezagutzen, eta orduan, mundu berri bat ireki zait, behan du, baina sekula ez da beran du, ez, baina, eta orduan, badute hemen liburu bat, ez da Zimbabweko idazlea, bera da Keniakoa da, eta bera da Ngugi wa Thiong'o, eta berak dauka liburu bat, izena duena, erderaz daude liburuak. Itzulita gaztelaniara behintzat bai. Bai, eta Ngugi wa Thiong'oren liburu bat, txalapartak euskeratu du duela gutxi eta da iraultza vertikala. Vale. Kontua da, Ngugi wa Thiong'ok dauka liburu bat izena duna Deskolonizar la mente. Eta berak aipatzen du nola koloniek beraien hizkuntzarekin poliki-poliki Afrikarren mentalitatea aldatu zuten. Ze zuri esaten badizute zuri hizkuntzak ez duela ezertako balio eta zuk hitzei behar duzuna ingelesa, frantsesa, espainola, portugesa eta gaina ikasi Europako literatura, Europako filmak konsumitu, Europako antzerkia konsumitu, jazta, irabazi dugu, txuriek irabazi dugu. Baina orduan... Zapalkuntza etengabea da, ez? Ez da existitzen ere. Txikia. Bai, orduan, zuk uste duzu, zure hizkuntzak ez dula balio, zure kulturak ez dula balio, baina, klaro, zuri hauenak bai, ze ikasten badut ingelesez, komunez unibertsitatera, edo. Eta orduan, berak kritika bat egiten du oso gogorra, eta bera Kenian, hau da kritiko bat, gizon kritiko bat, orduan, inok ez du, egik esate dute, ez dute toki askotan maite, ez? Afrikan ere, Kenian ere ez dute maite, ze egik esate ditu, orduan, askoren buruaren kontra doalako, ez? Bai, eta orduan berak egin zuen olako, berak ingelesez idazten zuen, baina gartzelaratu zuten, antzerki obra bat gikuyuz egiteagatik, bere hizkuntzan egiteagatik, eta horrek ikusi zuen nola, jende mordoa biltzen zen antzerki hauek ikustera, gaina gidoia egin zuten Afrikarrek beraien hizkuntzan, eta aktoreak ere beraiek ziren. Orduan, ikuste zuen plaza ikizala bete eta bete eta bete. Eta orduan, ohartu zen, bere hizkuntzan idazte balimazun, bere ideiak iritsiko zela, jende pilo baten gana. Ze mundu guztiak ere ez dauka aukera agian ingelesez irakurtzeko, edo Aitxoramunek, edo eskolatu ez dinek. Ez orduan, gikuyuz idazten hasi zen, eta ohartu zen, horrela, jendean garengan iristen zala. Ez orduan dolako kritika gogorrat egiten du kolonien kontra, eta hizkuntza handien kontra, ez da, guk ere euskaldunok, pixkat identifikatzen nahi hizkuntza horiekin, ez, euskalduna izateakin batea, eta deskolonizar la mente beraz hau. Bai, eta gainera da oso pro-afrikarra eta oso Europaren kontrakoa, bere iritzietan, orduan, bada beste ikuspuntu bate bai, sekulanik jaso ez detena, ez, orduan, guztiz gomendagarria saiakera liburua da,
ez da hola gauen oso nekatua zaudenen irakurtzeko oitakoa, baina, bueno, fresko xamar, oain batzuk etxen gare, ez, hola ez dakilula zein, bakizua, venga, Hori da, irakurtzea. oso ondo. Bai. Eta gero beste bi proposamen ere bazenituen, Zimbabweko bi idazlerena. Bai, noski baietz. Zimbabweko bi idazle, biak emakumeak gainea, eta biak ere, azkenin intelektualak, eta orduan, botereak maite ez ditunak, ze kritikoak izan dira, beti, bai batzuekin da bai besteekin, ez? Eta, agien ezautuko dezue Doris Lessing, beak 2007 urten Nobel saria lortu zuen, ja mundua utzi zuen, da beste mundu baten dau, baina, bera jaiozan, da guraso inglesen alaba, jaiozan Iranen, baina gero ez izan Zimbabuen. Eta ditu novelak eta novelak eta gero saiakera liburuak, eta badu liburu bat Risa Afrikana izena duna, eta 1982 eta 1982 artean Zimbabwera egindako 3 bidaien memoriak biltzen ditu, ez? Eta emakume honen mentalitatea da, niretzako oso aurrerakoia, ez? Egia garai hartan gazan oso feminista. Ingurugiroarekin sekulako sensibilitatea zeuken. Konturatzen zen, nola, independentziako gerrek eta geroko egoerek animaliak gutxitu zituzten, ez? Animaliak, azkenean saltzearekin, animaliak saltzen dira, katzen dira, saltzen dira, eta dirua lortzen, ez? Horren esan oso kritika. Zuriekin oso kritika, Mugaberekin oso kritika, orduan, inoketzun, ez da oso gustokoa izan, baina hori seinale ona da. Ze azkenean bera etzan inorrekin lotzen, baina bazaukan olako pentsamendu kritiko bat, ez? Eta baditu liburuak erderaz irakurri daitezkenak, El cuaderno dorado, Canta la hierba, eta aipatu duena Risa Afrikana. Hau Doris Lessingenak. Bai, hau Doris Lessing, eta gero badago beste emakume bat, ez da Zimbabuen bizi, ze hau ere ez da oso maitia izan. Berak lortu zuen Estatu Batuetara jutea, eta bere goitxi izena da No Violet Bulawayo. Eta Bulawayo da Zimbabweko bigarren hiririk handiena. Eta bea hor jaio zen, orduan, ez izen hori erabiltzen du, eta liburu hau ez dago euskeraz, ez erderaz momentuz, baina izena du We Need New Names. Izen berriak behar ditugu. Orduan, emakume hau jartzen da ume baten paperean, eta kontatzen du nolakoa zen Zimbabuen 1980 inguruan, independentzia eta gero, eta ume baten memoriak dira, non gero ume horrek Zimbabue utzi eta Estatu Batutara juten dan. Eta orduan Estatu Batuak ez, ametxetako toki hori, horrek gauzak aian ez dira batek nahi ditun bestelakoak, ez? Azkenean beti imigrante izango zea, zure azalkolegia ezberdina izango da, orduan berak esaten du, pixkat izen berriak behar ditugula, pixkoak mundu hau aldatu berraukolako, ez? Eta azkenean prejuizioak, eta baina oso liburu, xamurre da, politxe da, eta hau bekekarri nahi ditun gogora. We Need New Names, edo izen berriak behar ditugu, No Violet Bulamayorenak. Eta agurtzeko ondo iruditzen bazaizu, zure bezeroi jartzen diezun, goizero jartzen diezun, abesti batekin bokatuko dugu? A ber, esan zuen nola oskatzen den, uste eto beteo. Ja Praizaren... Da guapera. Dara, hori da, ostra, bideoklipa ere ikustekoa da, Bideoklipa ere ikustekoa da. Eta bestia, nik uste ez dakit, ez dut ondo esango, baina Dara Batsaiwaia. Oso ondo. Entzungo dugu eta tantzatu ere, bai. Bide batez ikusi ere egingo dute, ikusten ari zaizkigunak, eta aprobetxatuko dugu, balia, agurtzeko, FM bitartez oraintxe entzuten ari zaizkigunak, ze badirudi arazo teknikoren bat izan dela gure antena sisteman edo. Beraz, sareetatik eta askok ikusi gaituzte, baina batzuk akaso entzunez orain arte, zuei ere, arratsaldeon, arratek aipatu den kantu zoragarria hau, Ja Praiza Dara Batsaiwaia edo denakoarekin. Goazen arratsa gozatzera. Musazugatsima vanosara vachingori ngari ngandandofima kuti tsivenga
siva kutim dara chauya. Mudara wa joshua norma. Unyere. Uchigo shaina. Unyere. Uchigo shaina. Kango magadi kagede gede hai wantamba. Jide kaguramba uchingo na naira kunge kamba. Nomo chogeru do gambere bere musasu gatsima. Mano sara ba chingo ingari nganda no fima. Adi, hemen musika ritmo gozoenarekin, mezu gozoak ere jasotzen ari garelako. Agurtzaneri entzule batek galdera. Hortxe ikus daitekena. Agurtzane, gitarra jotzen jarraitzen alduzu? Ja. Ai, ama! Ez, Jonander. Jonander Larrañaga Morenok egin dio galdera, goiz hasi berritan arratsaldean esan digu, eta badirudi, agurtzanek Jonander ez duela gitarra jotzen jarraitu, Akaso... Ez. Barkatu, Jonander. Akaso perkusio afrikarrarekin zertxo baita animatu zera bidaien batean edo? Ez da tortako balio bat. Ez dare? Ez, nik ikusteko gaina ez dakit, nik ez dakit erritmoik gorputzen ordu, nahiagoet ondo ikendunak ikusi, eta ni bertan lasaioen. Ondo da, bakoitzak ondo egiten duenari heldu behar dio ez, eta hori garbi izatea garrantzitsua da. Arrate, mikrofonoa mutea duta daukazu, ez dakit nahi edo nahi gabe, baina dagoeneko gurekin dugu ostiral hau borobiltzeko eta Afrikar kontinentean nola lotuta mantentzeko gure hurrengo gonbidatua. Hori da, eta bera da Lurgi Zalakain, arratsaldean. Ez dugu entzuten. Ara, berak gu entzuten gaitu eta ez. Mikrofonoa, ez. Volumena, edo. Bueno, kontatuko dugu zer kontatzera etorri den Lurgi eta ea bitartean lortzen dugun berarekin konexioa berreskuratzea. Lurgik egiten duena da, berak dauka Kaori izeneko faktoria, eta ekartzen dituzte Senegaldik eta Ginea Konakritik telak, eta egiten dituzte diseinu propioak. Jantziak izan daitezkenak, horre streaming bitartez ikusten ari denak ikusiko ditu zakit kamiseta blusa antzeko batzuk, horrela Afrikar oialekin, estampatu berezi hoiek. Eta gero osagarriak, eta orain maskara edo maskariak ere egin dituzte, bitartean Lurgi ez dugu entzuten, ez dakit telefonoz edo deitu izango dugun, edo Asensio zer diozu? Bai, Lurgik entzuten gaitu, atera zaitez gure aplikaziotik Lurgi eta sartu berriro. Horrela konpontzen ez bada, telefono dei arruntarekin egingo genuke. Baina, entzulek ere iradokizun bat egin digute. Living Color, Afroamerikarren Souls of You. Ezagutzen alduzue kantu hau inork? Ez dugu ezagutzen. Horrela behintzat izenez. Pronunziazio horrekin ez dakit, jarri eta... Ez, beste aukera bat ere badaukat zuentzako, ondo iruditzen bali mazaizue. Amadu eta... Hori guardeko dugu beste baterako. Bai, Maliko musikari batzuk, Amadu eta Miriamek, Emanutxa horrekin batera egin zuten Senegal Fast Food izeneko kantu zoragarria. Eta horri ere helduko diogu, ondo baderitzozue, eta segituan izango gara Lurgirekin. Orain entzutea zuen. Bai, orain... Orain entzuten dugu, bai. Kaixo, arratsaldeon, Lurgi. Bale, bai, orain entzute.
teknologiaren Bueno, konponduta beraz. misterioak. Vale, oso ondo. Bueno, Senegal fast food hau hor atzekaldean utziko dugu eta lurgirekin. Inigo Asensio ez dut entzuten. Ahí va. Zer gertatzen zaio Pasatzen da gaur gaur, gure tío. aplikazioari? Osea, Ari Inigo ginen Etxarri bai, esaten. Arratere bai, Ei. Kaixo, Hortan, Lurgi, kaixo. bai, Ai, hauetan ere bai. Eta ni ez, ezta? Eta Asensio ez. Asensio. Ari ginen esaten edo hasi dugu saioa, esanez, saio borobila izango zela, eta... Aiatu naiz eta alkazuera jarriotela. Bueno, eta Zati urteko aurro Gauza bera egitu. naiz eta lurgik ez entzun, borobila izaten jarraituko Ba, du, ez dakit. ni gabe, eta aurikularri Asensio volumena entzuten. igoko diet, zuek entzuteko, eta zuen baimenarekin kafetxo bat prestatu behar dut. Ara, Ara, ondo deritzo eta musikak eta agur, Eta ezta? musika ez da. zula sai automatizatuta jarriko ditut ja. Guk nahiko giratuko dugu. Bai. Bueno, guazan. Bai, ekin die zaio. Zergatik berri izateako naiz bestela, baina jaztak egiten. Bueno, Lurgi, aipatu dugu, Senegal eta Gineakonak kritik ekartzen dituzuela oialak, eta zuek gero diseinu propioa egin. Bai. Orain ere gehitu diozuela zuen eskaintzari maskara edo maskarien afrikarrak, ez? Maskaria afrikarrak gehitu izkiozu zen eskaintzari, eta aurreratuko diogu entzuleari, ostiralero, bueno, ja ohitura bihurtzen ari da, ibili munduan tarte honetan oparitxo bat egitea, eta gaur, Kaori Faktoriak egindako turbante bat edo kartera bat aukeran, zozkatuko dugu, galdera bat egingo dugu, eta zuzen erantzuten dutenen artean, zozketa egingo dugu. Hori, gero jarriko gara irabazlearekin harremanetan, eta berak esango dugu zer nahiago duen turbantea edo kartera. Ikusi nahi baitu zuen olakoak diren eta bar, sar zaitezte, Kaori nola da Kaorifaktoria.com kaorifaktoria.com elbidean, eta hor topatuko dituzue, egiten dituzten eskulan guztiak. Eta galdera, hauxe da, gaurko galdera entzuleak adi. Zein da Senegalgo platerik ezagunena? Erresa da, ezta? Jateko edo platerik ezagunena. Bueno, bitartean konta iguzu nola sortu zen Kaori proiektua? Bueno, Kaori sortu zen, eskulan gintzan da aspalditikan nebilen, baina, dantza eta perkusio afrikarran bitartez, lehenengo aldiz Afrika gerturatu, eta holako fletxazo bat eukinun hango hotelakin, azoka batea junginan, da, hango postu batzuk ikusi, eta hasi nintzen, hemendik bi hartuko ditut, hau bat, ez dakize, hango emakumekin daitzein, da, hortxe, saltxai gustatu, eta ja burua jarri zitzaiten martxan, horretikan makramea eta hola itenun, da ja azokatan da ibiltzen nintzen, bidaiatzen ibili nintzen, baina, ja 2014 urten edo ja gutxi gora bera Euskal Herrin asentatu nintzen, da orduan hasi nintzen, ja Afrika aldea bidaiatzen. Eta lehenengo bidai hortan, tela horiek ezautu, eta ja hasi nintzen, joskintzakin eta tela horiekin zehose hasteko asmoakin mintzat. Baina noski gaur egun dituzuen gauza guztiak etzen dituen lehen tela horiekin egin, ez? Gero errepikatuz joan zarete, eta konta eguzu nola ekartzen dituzue. Bai, hoi da. Bai, hoi lehenengo bidaia izan zen, lehenengo aldiz Casamansa junitzen, Senegaleko hegoaldea, eta, nire bikotean familia eta bisitatu, eta bitartene bai, han dantza eta perkusio mundun gehiago murgildu nahi nun, han talde ezberdinekin ensaiatu, formakuntza jaso azkenen. Eta bide batez, telak eta hartu eta ekarri, eta hemen josten hasi, eta egia esan 2014etik honea, 6 urte hauetan, aldeten guztitan ju naiz, eta Senegaleko hegoaldea, Casamansa, eta baita, Gambiare bai, pasa izan du naiz Gambiatik, azkenen, Casamansetik oso gertu gelditzea, eta beste batzutan, Gineakonakriare bai jungea, ze azkenen, nik praktikatzen dituten dantzak, gaur egun behintzat Gineakonakrin
oso fuerte daude eta bueno, leku hobegoik ez dago momentu honetan hoi dena ikasteko. Eta bai, bi lurraldeetan ibiltzea bai. Beraz oso lotuta Afrikara, ezta? Afrikarekin Bai. vinculo oso Bai, fuertea esan, bueno, musikak beti eukiet ingurun, eta ez dakit, hau ezautu nun, da izan zan nolako fletxazo bat bezala, eta egia esan, gerozta gehiak ikasi gaina eritzen zait gerozta gutxigo dakitela, eta horrek gerozta irrika handigoa sortzeit, eta hoxe, egia esan nahiko konektatuta. Bueno, beraz, gogoratuko dugu entzuleek eskura dezaketela turbante bat edo kartera bat, baina, bueno, bestela zuen webgunean ere erosteko aukera daudela, boltsak, kamisetak, katiluak, jantziak ere bai, ezta? Blusak eta... Bai, a ber, web horrin ez daukagu berez sortzen den guztia, ze azkenen, bueno, gure edizioak nahiko txikik dira, tela estampatu bai asko erabiltzaitugu, ordun oso zaila da dena web horrin mantentzea, ordun dakau gutxi gora bera, bueno, muestrario txiki bat bezala, eta gero ere bai, bueno, norbaitek ikustu balin bau zerbait gustatzen zaiola, eta zerbait, bueno, gehiago ezautu nahi balin gaitu, sare sozialetatik edo telefono bitartez bai, bueno, gustoa jartze garremanetan bezerokin, eta beti saiatzea, bueno, gustoko zerbait sortzen. Oso, ondo. Gogoratuko dugu galdera, zein da Senegalgo platerik jateko, platerik ezagunena. Ez dakit inork idatzi duen, pista bat gehitu diezaiokegu galdera horri, nahiko erresa da, Baina, bueno, plater nazional ere bada. Ez, plater hori. Bai, ala izendatu dute Senegalen. Bai. Eta telefona gogoraziko dugu akaso arrate? Bai, 6-8-8-7-2-4-4. Hori da, bigarren kafeako telefonoa. Beraz, idatzi horra, eta bueno, aukera daukazue. Hori, turbante bat eta kartera bat eskuratzeko. Lurgi, ikastaroak ere ematen dituzue, ez? Oinarritzen zate hor do it yourself edo egin zuk zeuk filosofia horretan, eta eskaintzen dituzu ikastaroak. Bai, azkenen, bueno, hasieran formatu hori, bueno, dendan planteatu genuen, ze jende asko, ikuste genuen jendeai gustatzen, hemen tailerra dakau dendan bertan, da orduan jendea sartzea, ikusteu, zeiten ganbiltzan, da dena. Eta askotan, eta zuek itezu, ze ondo, kontuatze ginen jende askok ez, igual gustoa ikasiko lukela, behintzat, ez dakit 4 punta dain, eta, bueno, gauza esinpletatik hasi, hoi ikasten. Eta esan, bueno, guazen saiatza, taiertxo batzuk niten hemen dendan, egia esan espazio txikia dakau, baina, bueno, sartzegea 6 bat edo ikasle, eta hola hasi ginen, eta egia esan oso gustoa, oso famili giron, eta gero kafetxo bat hartze deu, pasta batzuk, eta kontu batzukin, eta bitartean zerbait ikasi, bai. Bueno. Eta hemengo, hango, jende ezberdina elkartzezate hor. Bai, egia esan, gure bai harrituta, ez bakarrik hemen inguruko jendea, bueno, gutzako azpeiti eta azkoiti azkenen bai da beste baiara bat, eta, bueno, nean etortzea ikastaro bat hartzea, edo behasaindik, edo, bueno, egia esan, ilusioa iteu. Ziko esan doka hori faktoriarekin ari gara hitz egiten, eta uste dut entzuleak bastante, nola esaten da, beldurtu direla, ez? Nahiko beldurtu barkatu. Uste dut batek asmatu duela, baina... Baina lurgik esango digu, ez edo nik esango dizuet, zuek lurgiri esan, eta lurgik esango du. Tiebutien, arroza arraiakin, tiebutien. Eta lurgik enauen zuten zuek esaioze bat? Egia. Baina, zei argitan bizizeate. Asensok esan du horrela, tiebutien, arroza arraiarekin, tiebutien. Baina, hauskatuzuk nola. Bai, bueno, nire hauskera, txebuien,
Txebuien, Diferentea. Bueno. Oso ondo, eta kontatu idatzi zer horra daraman. eta nik uste irakurri dula eta bai, hola. Bueno, beraz, zorionak entzule horri, Bai. eta bai, jarriko gara zurekin harremanetan, eta eraman Hori da. konzu. Bai, esan du, ahoskera Nahi duzu. jebuien, bai. Oso Beraz, ondo. asmatu du. Hori da. Maiderrek, entzuten ari zaigu, Maider, esaten badiguzun nondik idatzi diguzun, ba hori ere aipatuko dugu, baina edozein kasutan Maider eta Lurgi harremanetan jarriko ditugu saria jasotzeko, eta bain konta jozu Lurgiri ez daiguta entzuten. Ah, claro, bai ama, ze zaila. Bueno, besterik gabe hori jarriko garela harremanetan, edo esateko nondikan jarriko Bai. zaituztegula Hori da. harremanetan, esan diezagula nondik idazten duen, eta bar, baina, bueno, zuk janduzu, txebuien hori, Bai. eta Bai. ona. Bai, oso, bueno, egia esan, bueno, ni ona izen lekutan mentzat oso ondo jatea, eta beti iristen zean lekun beti dago plater bat, iristean antzako, eta dena oso goxoa dago, eta bai, egia esan plazer badan jatea. Beno, Oso ondo. Bai. Bueno, orduan horrela, Asensio? bai, Maiderrek Donostiatik asmatu duela, beste entzule batek ere asmatu du, baina berandu iritsi da. Hemen bizi dago. Googleen bilatzeko baldin bada ere, azkar ibili behar duzue. Baina, nora, aipatu dugu ze webgunetan, kasu honetan opari gabe, baina lor dezakezun Kaori Faktoriaren Hori da. edozein produktu. Bueno, webgunean guztiak ez, baina ondo bidean Laster izango da irekita eta bertaratzeko aukera izango duzue. Eta agurtzeko orduare iritsi zaigu Lurgi, baina zuek agurtu nien hau entzuten ta. Esaten Ni da, menen ez, Asentziak orain, agurtzeko ordua iritsi zaigula, baina guk agurtzeko, bera, ez duzulako entzuten. Beraz, nik egingo ditut entzuten agur jazu. ofizialak, bai, hori da, berak zentzuten Eskerrik asko. Lurgi Zalakain, Kaori Faktoriako kidea, eta agurtzane belauntzaran zuere hortzaudela, mila esker bioi, eta Zuri. muxo handi Eskerrik bana. asko. Asko, agur. Aio. Eta musikari beste lehiotxo bat irikiko diogu, arratsaldeko 5 ditugun honetan, Ismael Loren musikarekin Tajabon. Gainera, badu honek arrate lotura zinematografiko polita ere, Bai, hau izan zen Pedro Almodóvar Espainiar zinegilearen Todo sobre mi madre filmeko soinu bandako abesti bat, Tajabon. Tajabon ba. Tajabon. Tajabon, denyui Tajabon. Tajabon, denyui Tajabon. Ciao. Abdu hujambar nyari malaikala. Hawe hejiko dano sisaru. Momu munila degam julingam. Momu munila degam wongam. Hawe hejiko dano sisaru. Momu munila degam julinga. Momu munila degam wonga. Tajabon, denyui Tajabon. Tajabon, denyui Tajabon. Walay, walay, walay,
Abdou Jambar ñaari balay kala ci kaw lay jóge daanu ci sëru muni la degam juli nga muni la degam wóor nga